Kaixo, bueno, gorko bideo hontan, Cadent Live softwareari buruzariko gara. Cadent Live bideo ediziorako software libre bat da, oso potentia da eta gomendagarria. Gaurko bideo hontan oinarrizko tresnak ikusiko ditugu eta oinarrizko erabilera Cadent Live-ekin lanean hasteko. Ba, besterik gabe internetera joko dugu, Cadent Live nondik deskargatu ikusteko, ba, edozen bilatzailetan Cadent Live idazten bali mauzue, ba, bere horri irakarriko dizue, cadentlive.org. Hasierako horri ontatik bertatik deskargatu alizango genuke, bestela hemen aukera desberdina ditugu, ba, ezaugarri desberdinak, programak ditunak, azaltzen dizkigu pixkat, eta hemen download horri iraibango bagina, aukera desberdinak agertzen dizkigu deskargarako. Cadent Live, Linux, Windows eta Mac sistema eragiletan erabili daiteke berez. Linux eta Windows erako errexagoa da, Macen ba, kompilatu inberko litzake eta pixkat komplikatu xio. Baina erabili alizango litzake baita ere. Gure kasuan Windows batekin gaudenez, hemen ditugu Windows erako bi aukerak. Install artxibo hau izango litzake ordenagailuan instalatuta geratuko zena eta guk hau erabiliko dugu. Beste aukera hau izango litzake bertsio eramangarri bat edo ordenagailuan instalatu gabeko bertsio bat. Gure kasuan install klikatzen badugu ezkerreko botoiaz, hemen aukera agertuko litzaiguke ja gordetzeko, gorde fitxategi eman ezkero deskargatu ingo liguke .exe artxiboa eta hortik instalatu alizango genuke. Guia instalatuta daukagunez, utzi emango diogu. Guia instalatuta daukagu, hemen txak hau Cadent Live, orduan klik bikoitza emango diogu, eta ireki egingo zaigu. Bale, hau izango litzake Cadent Live-en itxura. Aipatu dugun bezala software libreko bat denez, ditun abantaila askoren artean bat izango litzake ba, komunidadeak sortutakoa dela eta komunidadean artean etengabe hobetzen doan programa. Eta komunidadeak ere software hau euskaratu egin du, orduan dakaun aukera eta abantailetako bat da Cadent Live euskera zerabili dezakegula. Orduan lehenengo gauzengo duguna da, berez deskargatu dugunean gazteleraz, ikustu duzute gazteleraz instalatu digula, ingo dugun lehenengo gauza euskeraz jarri. Hortarako hemen preferentziaz, ezkerreko botoiakin klikatuz gero, konfigurar idioma daukagu. Hor klikatu, eta hemen primary jarriko dugu, hemen txedokagu, euskera. Eta fallback izango litzake, euskera tugabe dauden terminoak eta zeizkuntzetan nahiko genuken agertzia, ba, ingelesa utziko dugu printzipioz. Orduan, onartzia ematen baiogu, esaten digu, aldaketak egin diela, baina ez momentuan. Inbarra duguna, software itxi eta berriro ireki aldaketa horiek gauzatu alizateko. Orduan, ados emango dugu, software itxiko dugu, eta berriro irekitzean, prinsipioz, euskera zabartu beharko litzaiguke. Bale, orain bai ikusten dugu, aukera guztiak euskera daudela. Erabat, seguruenik ez da ongo euskeratuta, ba, gauzatxoren bat seguraski ingeles ez agertuko zaigu, edo gazteleraz, edo, bueno, baina orokorrean erabilera euskera egingo dugu. Bale, basiko gara pixkat programa erabiltzen, hemen ezer baino lehen ikuste duzuek goian bost aukera ditugula, hori izango litzake interfazea edo itxura erabili nahi dugun horren arabera aldatuko litzake, bai, ba, audioa lantzeko daka itxura bat, gauzak pixkat lekuz aldatzen ditu, efektuak jorratu nahi balima ditugu beste itxura bat, gu printzipioz editing aukeratuko dugu eta hau izango litzake ediziorako normalian erabiliko dugun itxura edo menuak horrela sailkatuta. Bale? Orduan hemen ikusten dut hemen behian denbora lerro izango litzake. Hau proiektuaren erretilua ba izango litzake biltegi moduko bat, onera importatu beharko ditugu ba erabili nahi dugun bideoak, musikak, audioak, argazkiak, erabili nahi dugun guztia, sortuko ditugun tituluak eta bar, hemen gordeko litzaizki duke. Bale? Orduan hasiko gara bideo batzuk importatzen artxibora, horretarako interneten aukera dexente daude, ba, irudi bankuak eta bideo bankuak eta nik bat aipatzearen ba, Pixabay aipatuko nuke.
material asko daukalako eta kalidadeko materiala, bekustu dute jartzei zu resoluzioa HD, laukan ere bideo asko ditu eta erabat debaldekoa da. Orduan etorriko gara Pixabayen hasierako horria hau izango litzake, gehienbat argazkiak eta gartzen dienak, eta hemen bideo ematen baiogu, ba, aukera desente, gero bilatzaileare badu, eta bueno, guk hemendik deskargatu ditugu bideo batzuk, ba, hau ja deskargatuta dakat adibidez, orduan klik bat egin ezkero bideo elekiko liguke, eta hemen usteko aukera, eta hemen deskarga gratuita ematen baiogu, ba, resoluzio desberdinetan, eta bakoitzaren tamaina. Deskargar ematen baiogu, zuzenean deskargatu ingo liguke, eta listo. Lizentzian aldetik guk gaur erabiliko dugu nontarako, ez dugu kontutan hartu beharrik, bideoarekin egingo den erabileran arabera, ba, bai kontutan hartu beharko litzake atribuitzia egilea edo lakoren bat. Kasu honetan, guk deskargatu ingo ditugu, eta hemen gero agertzen dezkizu, ba, lizentzien inguruko informazioa, behin deskargatu duzula, eta bar, baina bueno, kasu honetan, guia bideo batzuk deskargatu ditugu Pixabayetik, orduan ingo duguna da Caden Life-era berriro, etortzen bagara, hemen proiektuaren erretilura, bueno, hemen aipatu dugu, ikuste duzu, pestaina desberdina daudela, proiektuaren erretilua izango litzake lehen aipatu dugun biltegi hori, hemen egongo lirake baitare efektuak, komposizioak eta transizioak eta izango lirakenak, bideoantzako efektuak eta bar, hemen egongo lirake, hori gero ikusiko ditugu, baina printzipioz proiektuaren erretilua izango litzake gure biltegi hori, materiala programara importatzeko hemendik egin genezake gehitu klip edo karpeta edo bestela hemen biltegian bertan eskubiko botoiakin ematen baiogu gehitu klipa edo karpeta berdina izango litzake. Orduan ematen diogu. Vale, eta hemen aukeratuko genuke gure kasuan deskargetan ja bideo hauek Pixabay horritik deskargatuta ditugu, orduan denak aukeratu ezkerreko botoiakin arrastratuz, denak aukeratu ditzazkegu. Atentara ematen baiogu, hemen agertuko litzaizkiguk, hau bi aldiz egin digu, horretzugu. Bale, ba, lau bideotxo deskargatu ditugu. Orduan, hau, hemengo leio hau, izango litzake, artxibo hauek, pixkat, prebizualizatzeko edo, nik ematen baiot klik bat bideo honi, ikuste duzute, lehiontan irekiko litzaidake. Orduan nik play ematen baiot, play edo hemen ikuste dute space jartzen dula edo, bueno, barra espaziatzailea ematen baiogu, play funtzioa, play pause funtzioa engo liguke. Bai, orduan, barrari ematen baiogu, hasiko litzake bideoa eta pause eman ezkero gelditu. Bale, hori izango litzake, pixkat prebizualizazio bezala erabiltzeko. Behin bideoa demagun kasu honetan osorik jarri nahi dugula, merko genukena da ezkerreko botoiakin sakatu eta arrastratuz denbora lerrora jetxi. Bai? Hemen txe utziko dugu, ikuste dute denbora lerroa, V1, V2, hauek izango lirake bideo pistak, bideoa edo argazki edo titulua edo dena delakoak, pista hauetan joango lirake eta audio bat bi, A bat bi horiek izango ziren audio antzako. Bai? Nahi aina pista sortu ditzazkegu, bai bideoan eta bai audioan, gero ikusiko gu nola gehitu. Baina printzipioz, bideoa hartu eta jarriko dugu hasieran, ikusten dut hemen denbora, zerotik, badoa, pom pom pom, hemen minutu bat eta piko. Orduan, hemengo marratxo hau mugitzen badugu, hemen goiko hontan klikatuz eta arrastratuz, edo zuzenean klikiten badugu zenbakitxotan, puntu hortara mugituko litzaiguke barra hau. Barra hau jartzen dugun puntuan, hau da, bueno, hemengo puntutxo hauekin egin dezakegu leio hau onditxio edo txikitxio, bai, pixkat ondituko dugu. Hau izango litzake masterra edo sortze, demoran lerroan sortzen ari garen bideoa, hemen joango gainak ikusten. Eta hemen berdin, ba, play ematen baiogu edo barra espaziatzaileekin, ba, play pause funtzio egingo liguke. Ikustu zute, ematen baiot play, hau aurrera kaudoa demoran lerroan. Orduan, bueno, ba, bideo edizio programa guztietan bezala, ba, denbora lerroan funtzionamendua berdintxoa izango litzake.